Ezagutzen aldezu motzeko pitillo. Olako elementuak ez daude txioto. Aiteko esate jozu, kapera adio. Zurekin zerreginik ez dago txioto. Ondo, Joseba, barkatu, Joseba jarriko ditu. A ver. BBV Laboral, Kutxata Bank Inter. Horiekin ez nuke ikusi nahi ezer. Apurtzen dutelako eskubita ezker. Euretaz libratuta, ai, doibita ezker. Azkena. Kantatu zazu orain, zuk nahi dezun hori. Kantaturik ez dut azalantza tori. Agurrik ez dinesan motzeko inori. Ez ikuste horrekin, ai, ez naiz persoari. Bueno, eskerrik asko, Joseba, Bueno, a ver, bukatu da, a ver, berriz txartelo horiek gora. Hemen puntuak besteak irabazten dituzte hauentzat, baina, bueno, hau ere hori ondorentzat izango da.